Kaixo ez ezagun lagun Eta 3 aste edo 4 asteren ostean egin dugu lehenengo kapitulua, opor luzeak, baina ez nahita, osea, jodido. Baja asko izan dira bidean. Baja asko egon dira bidean, eta hau aldatzera gatoz. Ez que igual eskatzen du egoerak, aldatzeko pixkat. Gezurra ematen duzu zarela hemen eusten duen bakarra, Ni baldin manaiz ezten duan bakarra, jodituta gaude. Ez, a ber, orain arte ez naiz ni izan. Bueno, eskerrik asko Aimar Urruizagatik izan zelako Zuei. mangitoa. Kontua ez da nik sostengatzen nuela, baizik eta Aitorrek sustengatzen zuela. Ez que Aitorri igo zaio burura. Arrakasta. Arrakastak, arrastak gautzi du, Aitor gisajoa. Egin zuen aurreko astean lehenengo bere bakarrizketa, eta, bueno, txaloak, inoizko publiko handiena Jaraldeko Faktoriako probalekuetan. Oso ondo zen, egia esan. Oso ondo pasa genuen, oso harro egon den berataz, baina irakurtzen ez genuen bestea zen, gainontzeko proiektu gutxiak utziko zituela, Tenerifera joateko. Hurrengo darako, igual, eman barzaio makullu bat, letrarekin, erabiliko den bakoitzan, emateko astindu bat. Bai. Nervian abritu zitzaizke, ondo gozen. Nik ez nuen hainbeste ikusi hola. Hasieran horrekin baina, bueno, gero ja hasi zen soltatzen apurtxo bat. Eta ingo du, baina deitu goben diote beste herri batzutari. Ez du zapalduko berriro podcasta. Laudio ere ez, igual. Laudio ere ez. Nik uste Tenerifen geratuko dela, joan dela Izar Michelin batetara bazkaltzera. Joder. Bere lana usteko eta beste bizitza paralelo bat bilatzeko, irten bide oso divertigarria da. Baina... Gero Foserrek jandu, pertsonaiak jandu Foser. Esan zuen ikasten ari zela eta PFG-ak jan omen du. Igual, urrengo datorrenean, igual rizoak orain onaran arte ditu. Bai, izango da Manchesterreko jokalari fan hori bezala, ezin dugu da moztu hilea post partidu garraian. Foser berdina, baina 5 egun jarraian ikasten ez baldin badu, ezin du moztu hilea. Izango da. Izango da, etorko da hemen, kriston... Uretako txakurroiek bezala. Izkurrak belaunetara arte. Eta geratu naiz ni, ideia gutxien daukana. Osa, nik podcasterako daukadan bakarra da ahotsa. Ze ideiak eta gainontzekoa ez dauka. Beste jartzen dute hori. Claro, gainontzeko jartzen dute. Zuk labia jartzen duzu. Claro, baina ez dute zertarako balio. Osa, beste zertarako ez du balio, orduan. Esan dut, bueno, bilduko dut eta garriko dut ona Aimar dela gure lehenengo kapitulutik dagoen entzule bakarra. Beti, tak. Lehenengotik. Eta hori astero ez duzula igotzen, Eta hori astero ez dugula igotzen. Eta hori genera matzala 4 aste, igo gabe. Eta relisik igo gabe igual 2 hilabete. Bai. Buelta bat eman barko diogu honi. Ez dakit. Adibidez... Ni kontua da, egia da, jendea hurbildu zaidala, esan digula, joder, guai, podcasta guai dago. Eta, baino, aldatzen doan zerbait da. Osa, podcastak eduki ditu facetas berdinak, hasieran ginen musika hitz egiten zuen podcast bat, zulo batean grabatzen zena, hor ezagutu ginen. Ez dakigu joan den eraldatzen, onera? Onera edo txarrera joan dela. Lehenengo bidea ez duzkean 1000 bisita, bigarrena ez duzkean 500, eta geratu gara orain, 100 eta 200 arteko entzule tasa horrekin, baina igual, egin dugu autokritika pausu bat atzera, eta esan, vale, hau nahi dugu mantendu. Igual zulora bueltatu behar da. Zulora bueltatu behar gara. Eta akaso kolaboratzaileak, edo gaiak aldatu behar ditugu. Bai, igual... Zagit. Etorri naiz pixka proposamen eskean, zer egin dezakegu? Osa, niri proposatu diate, aurreko aste buruan esan diate. Laudioko taldetxo batek, egin barko genukena zela, guztiz prentsa arrozara. Kaleko lokatzera. Lokatzean jaio ginen, lokatzetik irten ginen aurra batzeko, eta argi dagoena da, lokatzera itzuli. Korrikako zuzena oso lokatzona izan zen. Claro, korrikaren zuzena izan zen gure esentzia. Bai, izan zen esentziara bueltatzea. Bai, hiru tipo Mozkor. Bai. Mozkorrez hiru terdi zen iagertu nintzen. Claro. Lokatzera itzuli bargara. Agian itzuli bargara izatera full prentsa arrosa. Nor liatu da norekin. Nor jodu, nor. Claro. Ze ideia txarrak pasatzen ari eskean burutik, baina egia da. Nor kolatu den asteburu honetan, piztinetan.
Claro, Nork egin duen kaka Orduñako piztinetan. claro. Nok lapurtu duen dirua txosentatik. Bai. Gaurkotasuna duten gaiak. Gaurkotasuna. Aiaraleako egunkariak betetzen ez duen hori, betetzea gu. Utxune hori bete behar du Asterretxeak. Eske, Ni ere claro, era bat ados nago. Oraintxe bertan ez gaude utxunerik betetzen. Oraintxe bertan gaude, gara Soldau. sukaldeko maila sostengatzeko dagoen liburua. Bai, esan da. Eta ez da liburu interesgarri bat, ez da maitasun kapitala. Gara teo komunean. Bai, edo tutorialen bat. Tutorialen bat, osea, iPad bat gara. Ba, ez sostengatzen. Eta prentsa arrosarako, eta esan nahi nizuna zen, proposatu dezakegun, jake, orain gauden, alako zulo batean, ja ez da gu ez gara etortzen podcastetara. Laudioko, Amurrioko, Orduñako, Orosoko, ze pertsona, ekarri dezakegun podcastera kolaboratzaile bezala prentsa arrosaz hitz egiteko. Hainbat izen ateraldi ditzazkegu. Bai. Bai. Niok, bai. ETB-ko kasetaria. EITB-ko gazetaria, Xabi Egia, torri daiteke bai. Berak emango digu Basterretxeak behar duen gaurkotasuna. Claro, Xabi Egia gonbidatzen balin badugu kolaboratzaile bezala, ez du soilik berak emango prentsa arrosaren berri, baizik eta berak ere sortuko duen prentsa arrosa. Claro. Praktika ona. Gero ere okurritu zait, Ximena, orain dela astebete esan dutela egongo dela ITB-en. ETB-ko zirrikituak kontatzeko. Claro, eta izan gaitezke ez bakarrik Aiaraldeko prentsa arrosa, baizik eta prentsa arrosa Euskal Herriko prentsa arrosa. Ximenarekin. Esan zidana, ideia hau eman zidana ere bai proposatuko dutela gaztaka. Jarri balian oso. Txan. Ezegatik ez, gartzene gaztaka. Zuk proposatzen bali madiazu? Gartxene gaztaka da gaurkotasuna ezagutzen duen. Ezagutzen du gaurkotasuna. Bai. Eman dezake bere iritzia lehenengo sektoretik. Bai. Pastelgintzatik. Goizean goizer gertatzen den. Claro. Azoka egunetan zelio dagoen. Claro. Ze, claro, guk ez dugu ikusten. Gu berandu teratzen gara. Claro. Baina gero, bikote finkatuak Laudion, edo eskuelda nora joaten dira. Azoketara. Zaila ikustu zutean bikote bat elkarrekin inaztu dutela Euskal Pastela. Edo begira hauek, aitatxu eta amatxu. Oiek bi badaukate zerbait. Bai, oso izena proposada, hartzene. Gainera berak proposatu ziren. Berak ikusi zuen behar hori, herria. Ja. Eta nahi zuen egin olako, salbame bat. Inguruan jende ezberdinarekin. Salbatu gaitezen. Salba gaitezen. Eta, ez dakit, falta zaizkigu, tizak. Zera nobetu daiteke abesti bat ere faltako zitzaio Basterretxeari olako prentsa arrosa horretan murgiltzeko. Bai. Salba gaitezen, limoi zaporea. Jo que se, oso pasatuta nago gaur. Lana ez da batere komenigarria. Kaltegarria da. Kaltegarria da. Eta kirola baita. Bai. Kirola hitz egitera. Lotzeko. Kirola hitz egitera gurretuz eta Amurreko gure lagun bat ditzen dela Julen Mendi. Julen Mendi da profesionala eta lehen lotu ditugunez bezala kolaboratzaileak eta rol ezberdinak. Julenek irakatsi aldigu Healthy Life. Dela tipo bat espezializatua fisioterapia arloan, eta gainera animaliak bezala ibiltzean. Manejatzen du pilo bat egiten, Osea, lau hankatan nola ibilitximuak bezala eta ze hona den tal. Oinutxik ibiltzen da bizitatik. Terianen pedagogoa. Terianen fisioa. Julen. Baina gainera suerte daukagu, ze Julen seguramente joaten da 2 urtean behin bizitzera Australiara, Zelanda Berrira, Kanadara joango zen. Hango espeziak ere ezagutzeko. Bideo bat, izatea abortatu da Kanadan. Hango zirrikitua kontatzeko. Claro. Adibidez ondo egongo litzateke ere bai talde kiroletan parte hartzen duen baten bat egotea. Adibidez kirol. Aiaraldeko astoakeko baten bat. Julen, Aiaraldeko astoak. Vale, tak. Nola ere betetzen dugu kupoa. Vale. Eta Amurri barra da. Vale.
Edo beste kirolen bat, hokeia, kasu. Edo jokeia, adibidez, bai. Ez que kirol Adibidez? individualek ez dute ematen mami hori. Ze Ez, norberak entrenatzen du bere kabuz. ez. Bueno, Usue Palacio, segon daiteke hortik, Bai, hitz egiteko, baina. Bai, egia da talde kirolek ematen dutela mami gehiago. Eta mamia ematen digu, mamia, kirola hitz egiteko, Gari Hernandok. Gari, azkenengoa sartu duguna, nire lehengusua. bai, oso hitz gutxiko gizona, baina esan beharrekoa Errekoak esaten du. esaten du, Bai. esaten ditu. Bai, orduan eduki aldetik motz, baina ongi. Sukaldaritza tipak, Baita ere, nola, nola sukaldatu eta nola ez. nola ez, nola zorroztu aizto bat. Egian gure zaleak interesatuago dauela Bai, parte horretan. Eta nola jokatu jokeian. nola jokatu jokeian, nola eman ukabilkada bat jokiko partidu batean kontrako bati. Nola izan laudiokoa eta errealekoa, Bai, bai, Claro. bai, bai. Honein posiko da. Oso pozik ongo da. Posik da. Bueno, igual ez dauran lan egin duenez, ez hain pozik, baina Joditu. Bai. Kala. Gari, bueno, Gari, entzuten nahi dira bai. izena. eta moskorra ere beto. Moskorra ero beto, bai. Hori izan daiteke, beti nahi izan dugu egin. Zentzuratu beharko genuke gari. Jaietako bereziak. Atal bereziak. Bai, Eta horreko urtetik daramagu horrekin buruan, baina ez dugu egin, bat ere ez. Txomaio laizter daute. Txia, baina 8 maiotan, Ordinako random bat. bai, baina eski orduñakoak ez ditut hainbeste ezagutzen. Bizpahiru ezagutzen Horregatik. Nik uste bai. mami gehiago atera daitekela ezagutzen ez duzun pertsona batetik. Ja, Galdera kondo egin ez gero, ja. Osa, nik uste du jartzen bali magara plaza baten erdian jai herrikoi batzuen artean, Moskorra ematu hurbilduko da. Gauza, Bai. interesgarriak esaten. eta moskorrez dagoenak ere tontak ere esango ditu. Así que, Bai. Zer jai giroan. Agian gu baino interesgarriagoa dira, Bai, eta eskertzen da. agian fitxaje berria. Txajeak lortu Bai. daitezke. Special Bai. festivities. Bai. Ez dakit. Gero, amurriko norbait? Beste norbait? Ze humorea nahi badugu hemen amaiur pikatza izan diteke oso komodin Amaiur pikatza interesgarria. izan daiteke komodin interesgarria. Baina pilotaria. Izan dakoa, Izandakoa. baina bai, beti frontoi giroan ibilitako. Claro, pasatu baizetetik pilota jokalaria frontoi zalea, izatera. Bai. Amaiur pikatzak eman dezake... Bueno, amurrion frontoi zale asko dago, Bai. baina ez pilotagatik, baizik eta horrek sortzen duen juerga. Giroagatik. Zuri ez dizut esan, behitu lagunak arela eta badakizu ni pilota munduan gutxi biltzen naizela. Aurreko, orain dela 2 asteburu, joan nintzen Navarra arenara. Finalera? Ez zen finala. Ah, vale. Agirre Vale. egigurenen naurka, Bai. eta Laso, Laso galdu egin zuela, noren kontra? altuna. Bueno, ni joan nintzen, neukan plana, Donostien egon nintzen astebete, eta deitu ninduen nire lagun batek, Asier Agirren lagunak. Asierra Agirreren lagunak, izan zian, joango gara Asierra Agirre ikustera, Asierra Agirre eta biok ezagutu ginela hemen Laudion Lion juerga baten. Joango gara ikustera, bigarren mailako partidu hau, eta ingenuen plan, kriston plana, poteoa, Navarreria kaletik, gero Katakraken Paskaldu 36 euroko Qué menu bueno. bat asteburukoa, full Nafarroako produktuekin. Eta bastante moskor gauden, iritsi ginen kafea hartuta Navarrarenara, eta derrepente ikustu du nire laguna, 20 metro atzera. Burumakor, mugikora begiratzen. Zaten, berritxarren bat, seguro. Xabi ondo. Espazio pixka. Iristen gara Navarrarenarako takillerara. Nire alboan Arguiñano. Claro, Arguiñano guztiaren jabea. Eta Xabi iristen da nire gana, eta esaten dit, Jon, ez ditut sarrerak aurkitzen. Zuk erosi behar zenituen, ezta? Bai. Ez dituen aurkitzen. Bilatu zu korreoa ondo, bai, bilatu ditu 2 korreoak ondo, bilatu zu Kutxabankeko pagoa, bai, ez dago Kutxabankeko pagorik, bilatu zu mensajetan, bai, bago onartze kodea. Ja. Ez zuen sartu. Pues joan ginen Sadarreko tabernara partidak ikustera. Boa. Gutxienez Asier Agirrek irabazik. Galdu zuen. Galdu. Lesionatuta zegoen. Justo lesionatu da zenetan berriro.
lesionatuta zegoen ja berez, eta Mm. gero partiduan kolpea eta jaso zuen. Mm. Asier Agirre, Ba, Caballo ganador. eta zuek leyendas, ara joan eta sarrera gabe. Oso ondo pasa genuen, Horin ja pentsatzen ere aurrengoan labriten egingo dugula. Labriteko juergatxo bat. Gaur iten dira, San Ferminetako sarrerak. Oh, tia. Eguerdian. Igual Xabi behar deitu behar dut. Bai, igual, bai. Eta hori, pilota, tio. Amaiur pikatza. Amaiur pikatza humorearen Bai, representantea. bai, humorearen izan diteke oso ordezkari on. Oso ondo. Bai, periferiak apuro geratzen dizkigu urrun. Rollo? Zer kontatuko digu horoskoko batek orduñari buruz, eta zer kontatuko digu orduñako batek horoskori buruz. Baina itzen dizatela beraien harrietaz. Horregatik dira korrespontxalak. Ez galetuk Yemeneko korrespontxalari zer gertatzen ari den Australian. Osea, ez que Vale. egia esan nahi aldeaz. Nik ez dakit asko. Osea, laudiozentrismoak jan nau. Bai, jan gaitu. Gaitu. Gaur egun planak Laudion egiten Zuk ditugu. badakizu zerbait menagaraitaz. Ez dakit non dagoen. Nik ez da. Entzuna daukat. Bai. Agian ez da existitzen. Joan existitzen da menagarai. Existitzen da. Falta zizkigu korrespontxala lekuetan. Herri horietan 20 biztanle daude, eta gazteak bat. Ja, beotegikoa, Maroñokoa. Ja. Nor dago Maroñon. Zagit, falta zizkigu korrespontxalak. Baina hori izango zen gehiago berri programa bat. Osa, ja gaude, Hori bakarrik egin daiteke hango Prentsa jaietan. Rosa, jaietako, jaietan egitea herri txiki bat, baina gurea, Aitor bakarrizketak egiten. Aitor. Aitor. Eta kamera bat. Izan da ja podcast Aitor bakarrik. Aitor, bai. Aitor. Aitor izan behar da ikurra. Ikurra. Nik uste bat dela, Eta Foser, Foser da trancas y barrancas. ze ona, esango nuen justo panpin bat izango litzatekela. Foser, mai baten azpitik burua ateratzen, joe, Pablo, xe graciosa zaren. Eta Aitor orain dagoen moduan, aberen horrek izaten dion oso graziosoa dela, ze gorritu ingo da zuzeneko. Claro, kontrakoa lortuko dugu. Claro. Izan diteke. Agian nire egun barra maiaren azpira. Bai. Ia, Aitor Pablo Motos. Claro. Eta de hecho baduka irudi, osea, betaurreko txoa, Betaurrekoa. erdile gorria bizarra. Claro. Marron? Nor izango litzateke marron? Marron. Ezagutzen dugu fisikari bat, kimikariren bat. Ustaik egin dezake marronena. Ustaik egin dezake marronetaz. Laudizentrista berriro baino berdin zaigu. Total, korrespontxalak baditugu Korrespontxalak ditugu. Que entre la China, que entre la Menagarai. Claro, hori da. Joder, Prentsa Rosa, hartzen, igual bidea izango da egitea hormigero bat. Aiaraldean. Inurritegia. Inurritegi, bai. Guazemanken zegoen Zatorzulo. Claro. Bai. Eta maitu Jose Antolosa eta Xabier Euskitzerekin. Claro. Bitu, hori aipatzen duzula, azkenengo podcastean. Eman zian apura zuri deitza esaten duenako. Jo, Aimarrek baduka zer kontatu, baina emango du oso pilota zaleak garela. Ez, aparte, baina oso pilota zaleak garela. Ja, ez daukazu ideiarik, ez? Ez daukagu ideiarik. Ja. Eta aprobetxatuko momentua, porque azkenengo kapituluan, etorri zirela Diaz, hitz egitera Esker Paretas, eta egin genuen horrelako handshake bat, Esker Pareta bazterritxia. Eta botanion, ia urrengo urteko, edo aurtengoko edizioko finalean, ia esatari bezala egon aitekeen. Mozorratuta edo mozorratu gabe. Ja, karo, eski ja fantasian sartzen bali magara, fantasian sartuko gara guztiz. Bai, oso ondo litzateke. Gabon deizuela, pilota zaleak. Orozoko Bizkaiako iskin zinstrin honetatik. Txerrikumen bat. Pumpaire zio du. Orain gainera aldatu ditu terminoak. Bai, ikusi dut. Sotamano esaten zuen, orain bezazpiz. Bai, esan du, aipatu zuen Pumpaire saioan, bere hiztegitik hartutako hitz bat dela, erabakizuela gaztelanetik zetozen hitz guztiak,
eratorri guztiak euskaratzea. Euskaratzea. Bazegoelako nondik hartu. No, bai. Ondongo litzateke, eharra girua. Eharra irue. Orozko baten gainera. Ja, Claro, orozko batean nik uste dut gertatuko litzai gukela, zatzen zaigun berdina korrikaren saioan. Orozkoko giroak, de por si, esate dizu Moskor egon bat zarela. bai. Baina, claro, gainontzekoak grada batean daude Moskor, eta Claro, baina gogo goineteke barruan. kamara aurrean. Ah, bueno, hori da, Claro. bai. Claro. Baina hurbil, sarata entzuteko. Claro. Zezaplada. Zezaplada, fosear. Ez dakit, ordan, planteatuko dugu. Aber irakatxe aldibuzun esatari bezala lan egiten. Bai. Bakitzu ibiltzen zela gehiago epaile bezala, baina Mm. esatut, gu elikatze aldera, ze gauza auki behar ditugu kontuan, ze gauza dira txalotzekoak. Karo, guk ere ez dakigulako hori. Aitorrek bai, aitorrek Ja. nadaki. Gaina, Ja. pilotari hoia da. Izan da, egia da, Claro, claro. pilotari hoia, Aitor. Gainera, Bi ego eskuak, apusteko zelako gehiago. bi eskuak. Zelako bi eskuak, haze perdia, Xavier. Ez, baina jakite aldera, zer txalotzen da, pilota partidu baten? Fallo izan ezik guztia. Faio izan ez guztia. Gaur egun, Oiuak ere, txalotzen dira. Jo, lehengo egunean, prentxarrozarako daukat, lehengo ber. egunean, ozen, existio, pero casi pronto ya, no lo sé. Bai, Bai, bai. Ze partidutan. Baten, ostiralean, bat azarratu zen, eta... Barbaridad. Bai. Hostia. Bere kuadriako bat izan zizkion itxitxusiak. Itxitxusiak, Garabatos, esaten dute Txilen. Garabato. Hostia. Wow. Eski Orozkoko giroa, ze Buah, giro polita den, Jakintotan larun batean ere gauza gertatu ziren. Joder. Orozkoko korrespontxaloa beharko genuke. Bai. Nor izan daiteke Orozkoko korrespontxala? Ba... Nik aukeratuko nuke beti Moskor egoten den bat eta beti edan gabe egoten den bat. Ona, Bi perspektibak ona, baloratzeko. ona. Txatu beharko Kasu? litzateke pertsona hori. Adibidez, beti dagoena edan gabe da Andere Canales. Amerikanales beti dago Beti adi, adi. Orozkoko ontza, Gaurkotasunera adi. ontza. Claro. Gautiarra, baino, Alazetxe. eta beti Moskor dagoen bat, errexagoa Bai. daukeratzen, Bai, Orozkon. Lander Agirre esan daiteke, adibidez. Lander Agirre izan daiteke. Ua, increíble. Mm. Increíble. Bai. Izango litzateke, jai esan din. Claro, bai. Gainera, lusuzko korrespontxalak izango liratezke. Bai. Beti hor, Landerrek dauka mundua. Ikusi du Landerrek, así que... Eta kameren aurrean errestasuna. Bai. Esan daiteke, ezta? Azkar hitz egiteko ere, bai. Bai. Eta jantzia, Bai. Oso Oso jantzia. tipo jantzia. oso tipo jantzia. Festan eta Orozkon. Orozkon, Orozkon orokorrean. orokorrean. Bueno, baduzkagu hor bikotz pontxal, Orozkoko temak hitz egiteko. Esker pareta mundua da, Egiten marko dugu gehiago, nengo dugu zerrei politagoa. Orain kamiseta daukat, gainera kamiseta gorria. Zute, gorria. Claro, gorria, txapeldunarena. Favoritoa. Hori kasi dut, hori apuntatu dut. Eta pilotaz hitz egiten, Emar zu egon zara orain Euskal Pilota pilota selekzioarekin. selekzioarekin. Bai, Mendozan Mundu- egon naiz Euskal Pilota selekzioarekin. Argentinan. Munduko txapelketa egon da Joko zuzenen munduko txapelketa. Eta, pues, 11 urte dara matxagu Euskal selekziotik joaten olako txapelketetara. Eta, pues, ekarri dut pare Oporretan bat. zoazte, ezta? Opor gutxi, egia esan. Opor oso gutxi. Izan da izugarrizko Parisa, Zer joan zara Latinoamerikara? hau 3. aldia. Ja, ze pesada. Eta, Erraz ez da, baina 3 aldiz joatea bada bastante, bai, hau egin zaite, igual aldirik laburren. Ze hegazkinean lo egin ditut, 9 ordu joan eta etorri. Una. Bai, oso ondo. Hostia, Ez ja nuen goitzen espero, zara, Ez nuen espero Jet hainbeste lagik lo gabe, egiten. Ja, zero. zero. Zero, Bueltatu gainera. naiz, zero. Han egunero altxaten nintzen seiretan, baina... Galdera garrantzitsu bat. Nabaritzen da nola kaka egiterakoan botoiari ematen duzunean beste aldera doala ura? Ez. Ez da gertatzen? Ez Ez que- da ego Ez que bomba funtzionatzen du justo, orduan ez ara konturatzen horrela. Truko, argentinarrek, hor Mhm. daukate. Bai. Truko harrapatu behar diozu botoiari zein angelutatik jo, funtzionatzeko bombak. Hostia, baina ez duzu ikusi inoiz beste aldera biratzen? Enaiz fijatu. Claro, eske, hemen, Hemen, barra emisorian,
Erlojuaren norabidean edo kontrara? Nik izango nuke Erlojuaren erlojuaren norabidean. norabidean. Da Eta nesken katuan kontrara. kontrara doa. Adibidez, Oraindu daukat. piszinako ura ezin daiteke tragatu nahi gabe. Han, Ez? ez? Aguadillak dira Pekatua. pekatua. Hemen eta Katalunian, osea, Argentina eta Katalunian. Hori da, Katalunian bai. ezin da, ez grifoko gura, ezkagarria da. Bai, baina ondo egia Eta zelan esan. Argentina, hori da, ze martxa, ze giro. Heldu ginen ostiral batez eta hurrengo egunean ja Euskal Etxekoekin egon ginen bazkaltzen eta holan. Egin ziguten... Ez oso atsegin. Atseginak izango direla. Egon ginen haiekin bazkaltzen, asao, no seke, ardaua edan genuen nahi beste. Has ido con todo, pa. Con todo, pa. Gainera gero hasi ziren gure taldeko bi bertxotanan. Mendozakoak pospozik. Ez zuten euskara tutik ulertzen, baina pospozik. Bai, ez da. Gainera gurekin etorri zen Eusko Jaurlaritzako hau esan asuntos exteriores edo diasporako kontuak eramaten dituena. Ah, bai, Bai. Eta oso ondo, ze bere gizona bertako Mendozarra da. Orduan, pues, berak egiten zigun guia moduan leku guztietarako eta ondo, holan. Bai, ordezkaritza moduan. Mendoza, ze martxa? Mendoza, polita da? Ez dago askorik ikusteko. Ez. Zentroa goiz baten ikusten duzu, eta parkea, zein litzeteke Lamusa parkea, lau bider, adibidez. Ez da inbeste. Parkea ditu. Lau bider? Ez dakit, badira, Bai. Bada, bai. Bai, handitxua da orduan. Bai, oso handia. Parkea da oso handia. Más Baina fronteras que gero... parques. Zein? Zigeri bat. Adibidez, ez ginen mugitu parketik aste guztian. Bestela ondo. Oso gustora. Emaitza onak, gainera? Bai, oso emaitza onak. Adiego naiz, Osea, naiz pilota zalea, baina Euskal Selekzio zalea ba naiz. A tope. Osea, ateratzen zaitalako green bat, Oso gustora esan. bai? Ez dakit zenbat ziarrezko eta aurrezko domina, brontzezko bakarra esango nuke. Hori da, mutilek lortu dute urrezko bat, zilarrezko bi eta brontzezko bat, eta neskek urrezko bi eta zilarrezko bi esango nuke. Eta galdetuko nuena da. Claro, brontzezkoa, partida final bakarra ez den egon Euskalduni. Hori da, finalean. bai. Ze Eta modalidade. han Valentziar jokatzen duten modalidadean da, jargez edo largaz deitzapena. Jargez. Eta entramendutan ikusitakoarekin espero zen finalera heltzea. Bai. Baina gero pues, lehiatxeroko orduan gertatzen dira hainbat kontu eta esara sartzen finalean. Bueno, ondo. Bueno, horren urtean badakizue, Asier Agirre eraman. Hori da, bai. Eta seguro lortuko duela. Baina, kontua da, pues, partidu hori apur bat komplikatu zen, ze... Ez dakit, pues, jendea burumakur eta hola. Bai, Bai. Hostia. Ez que adibidez, Frantziaren kontra joatu honen ligillan, direla Frantzia iparraldekoak mobesekoak, daude justo Belgikako mugan, eta baino historiko. Bai, Bai. 6-bat irabazi eta gero 6-0 hirugarren laugarren Frantziar postuan. batek irabazte Euskaldun bat. Euskal pilotan. Ja, claro, baina han iparraldekoak ez dira enteratzen Euskaldunak zer garen. Andala leche. Claro, guk eraman ditugu iparraldeko bi, eta haiek nahi zuten 6-0, 6-0, tal. Eta hirugarren laugarren postuan lortu zuten 6-0, baina... Ondo, esan. Ondo. Bai. Gustora? Oso gustora. Bai. Jatorrak? Bai, oso jatorrak. Mutxa pelketa egin dugu. Korrespontxale bat? Euskal Selekziotik? Euskal Selekziotik korrespontxale bat. Pilota affairs. Pilota affairs. Nik Miren Larrarte karreko nuke egia esan. Miren Larrarte. Oso neska maja. Bai. Da Bidania garra. Bidania garra? Bai. A ver. Azaldu? Bidania dago adunatik gora, Bilabona aduna hortik gora, pues bizira 40 pertsona uste dut horretan, eta... Ostia, eneuken ez da entzunda. Bai. Lekua. Esan dizu, Bidania garra, eta uste nuen, bai... Ez. Eta Belgika, Gipuzkoarra. Gipuzkoarra. Ondo, adibidez, sari banaketan Argentino ez les fue la mano. Esan ziguten, sari banaketan izango zela hasieran eta amaieran izan zen, orduan jendea ja Mosko ordantzan espektakulo. Ez da ideia ona, Bat ere. Probatu duzu, zer onda... Fernet con cola? Bai, ez zait gustatu. Da whisky cola bat. Bea, puta mierda, orduan. Bai. Ez naiz whisky salea, ez da. Abiz pizkoa oparitu zidan, kamiseta oparitu zidan tipo berdinak. Erakutsi kamiseta. Amaitu nuen afarian bertan. Botilla. Elegante. Zer bat dara magu,
Bai, ze ondo, tita. Pues amaituko dugu erakusten. Dauka, kriston, alako gazta usaina. Huergan irten nintzen kamiseta honekin. Osea, badakizu ja, izerdi usaina pasatzen dena gazta usainera, zerbait gaizki iten ari zarela. Pero a lo harto. Ez duzu garbitu Argentinatik ala? Ez. Ametatzen nuen garbituta zegoela, me esan dut, kamiseta eraman behar dut bai edo bai. Edarra. Orain lurrean Erronkari, baina erakutsi Bai. kamera. Ze kamiseta da? Santiagoko Euskal Etxekoa. Oso ondo. Eta gero ere, ez dakit non utzi duen pegatina. Hemen atzen daukazu. Vale. Mendozako Euskal Etxeko pegatina ere ekarri dut. Hola, pues, tipo souvenir. Oso ondo. Jarriko duzu, erakizu zila ze atetan jarriko duzun. Ez. Gorde ingo dut seguramente. Bai. Bildumaren baten. Ondo. Ondo. Dauko izu horrezko. Bai, ya fuertea zela, izan da, bastante. Vale, orduan egiteko pixka recap. Argentinan de puta madre. Bai, Itzuliko zara Argentinara. bai. Morir en Argentina. Unidad de la Besa esaten moduan. Hori da, morir en Argentina, ze ona, diferentzia. Bi, Euskal Selekzioko norbait ekarri behar da. Bai. Ja, gure pilotaren Zikloa, amaitzeko. hori da. Bueno, amaituko litzateke eskerparetako finalean. Vale. Egiten bali Bale, bago, ekarri dezaket, Euskal Paretan parte hartu duen Euskal Selekzioko Ona. partaideren bat. Ona. Urrengo alabriten, Vale. Vale. San Ferminetan. San Ferminetan, aukera da. Basterritxia zikloa amaitzekotan izan daiteke, eta prentsa rosaren... Ziklo hasi. Bai, zikloa hasi. De hecho, aukera ona da, eta ez dugu aipatu, basterritxiko hirurok desagertzea eta hartzea beste batzuek. Bai. Eta un maila azpian, gorde. Zure arrebak hartu dezake. Nire arrebak hartu dezake. Foserren nebetako bat, anaietako batek. Anaietako batek. Eta basarreteren arrebak. Bai. Izai, interesgarria. Bai. Aldatzeko, Bai. ja aspergarria garelako. Umorea izango da izpide hala ere. Joanek akatuko gaitu, hauetako batean. Ze aurreko astean kapitulu egongo zen, datzen egon, eta azken nion nabixatu azkenengo ordura arte. Los mata. 6. Kontuz Aitor Basarretarekin. Ja. Urrengoan ikusten dudanen, badezpada agurtu ingo diot, eta ber garagardo bat nahi duen. Bai, nik ez dut agur militarra ingo dio dela urrengokoan. Respetuz. Hostia, Eta horreko gere kendu araziko dizkizu. Ba. Baina tzaplada batez. Garik erakusten dio da tzaplada batez. Que grande Gari. Grande Gari. Hau izan da kapitulu betegarria, kontu interesgarrikin. Espero barregarri izatea baintzat. Interesgarri ez dakit izan, Eskerrik asko. Kafetxo bat ordaintzera noa Aimarri, etortzagatik azkenengo momentuan. Eta musko.